Kaixo eta ongi etorri egun berri batera eta aste berri batera, zubiaren bueltan gaude, eta astea hasteko abenduaren 11 hontan, bi elkarrizketa izanen ditugu. Batetik Amaia Unzueta, Kikilisaldako lantaldeko kidea dena, 2019an sortutako lantalde honek kanpaina berri bat abian jarri du, eta honen harira, Amaiurrek kontatuko digu zertan datzan kanpaina berri honek eta bere lantaldeak zer egiten duen ere. Eta bestetik, Ainhoa Ruiz, Diferentzia emakumeen kooperatibako zuzendari laguntzailea dena, eta honin eta antzerkiaren misterioa antzezlana, Gaiarre Antzokian aurkeztuko dute abenduaren 30ean gazteleraz eta urtarrilaren 2an euskaraz, eta Ainhoak kontatuko digu zer den antzerki hau, nola sortu zen, zer nolako gaiak jorratzen dituen eta barreko gauzak. Baina elkarrazketak baino lehen, goazen betiko dukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1813an Napoleon Bonapartek Espainiako koroa itzuli zion Fernando Zazpigarrena Espainiakoari. Urte batzuk geroago 1946an UNICEF nazioarteko erakundea sortu zen. Egun berean, baina 1987an lehen intifada hasi zen Gaza eta Zisjordanian. Eta bukatzeko 1991an Europar Batasuneko estatuburuek Maastrichteko ituna onartu zuten. Ikusiko dugu aste honetako agenda. Aste artean errezitaldia, etxe bat, Cibibox Kondestablearen areto nagusian 7:30. Errezitaldia, etxe bat, Yolanda Arrieta eta Peru Galbeterekin, Iruñeko Udalak eta Nafar Ateneoak antolatutako jarduera dena. Asteazkenean batetik, Zunon handa, kantu berri bat gara. Zunon handa programari esker, Durangoko azoka Iruñerrira dator eta Jon Maiaren kantu berri bat gara, disko liburua aurkeztuko du Laban. Arratsaldeko 7etan Laban. Bestetik, Nafarraziak dokumentalaren emanaldia. Nafarraziak Hortzadar Euskal Folklore Elkarteak Argentinara egindako bidaiaren inguruan egindako dokumentala eskainiko dute Burlatako Axular Elkartean. Arratsaldeko 7:30. Ostegunean batetik eta gauetik Euria liburuaren aurkezpena. Fertxu Izquierdoren azken liburua aurkeztuko dute abenduaren 14ean, ostegunean 7:30 Txantreako biltokin. Bestetik, Zaldiko Maldikoko irakurle taldea sakonean itsasoa ikusten da. Ostegunean, Ilak 14 arratsaldeko 7:30 Zaldiko Maldikoko irakurle taldeak Patxi Zubizarretaren sakonean itsasoa ikusten da izango du bizpide. Idazlea bera bertan egonen da. Ekitaldia irekia da. Larun batean batetik Atortxurrok 28. Elkartasun jaialdiaren 28. edizioa eginen da larun batean Atarrabian. Arratsaldeko 4:30 hasi eta goizeko 6:30 bukatuko da jaialdia. Bestetik, Ane Etxegoienen kontzertua. Ane Etxegoienek bere azken lana aurkeztuko du Gaiarre Antzokian. Festa. Festan gabe joan ziren pandemia urteei egiten die erreferentzia diskoak. Bertan, hainbat lagun gonbidatuko ditu. Haien artean abeslariak, musikariak, abesbatzak eta dantzariak. Berarekin ospatzera eta herri kantak interpretatzera. Arratsaldeko 8etan hasiko da kontzertua eta sarrerak 20 euroan eskura ditezke. Jarraian, aurrendako antzerkia. Gure kanoa, txontxongilo antzerkia. Sanduztelaiko Cibiboxean, goizeko 12:30 ordu bat erditara. Eta bukatzeko tailerra, aurrendako sormengunea. Bali berdea, egutegi basatia, Sanduztelaiko Cibiboxean ere. Arratsaldeko 5:30 7:00. 6 eta 11 urte bitarteko entzat zuzenduta 10 leku daude eta 2 eurotara. Izena eman ondotik zozketa izanen da. Amaitzeko igandean aurrentzako zinema. Superheroien familia. Jetbidek 11 urte ditu eta aitaren superheroi mozorroa txikitu egin du. Horregatik, aita ezinen da gehiago superleo izan. Baina bere bizitzak sekulako aldaketa jasango du aita ordezkatuz hiriko superheroi bihurtzeko aukeratzen dutenean. Superheroien familia filma eskainiko dute beltoken arratsaldeko 5:30. Ikusi dezagun gaurko egunkariko azalek zer dioten.
Diario de Notiziasen titular nagusian, Barne Ministerioak ageriko arriskurik gabeko 656 indarkeria matxista kasuak berri ikusiko ditu Nafarroan. Konpromisoa da kasu ezaktiboak berriz balioestea, baina sistemak lehendik detektatu zituenak. 32 emakumek arrisku handia edo muturrekoa dute foru erkidegoan. 73 erasotzaileek GPS eskumuturrekoak dituzte. Ezkerreko albistean, Israelek tiroka asediatzen ditu Gazako ospitale kolapsatuak. 3.000 pertsona inguruk babesa agertu diote Palestinari Iruñean. Eskuinean batetik Nafarroak Europako funtsen 176 jarri du martxan. Bestetik, Mileik boterea hartu du eta Argentinan doikuntza fiskal zorrotz baten berri eman du. Bukatzeko argazki nagusian, Budimir zoriondu dute Moigobezek, Tximik, Orozek eta Iker Muñozek penaltiz hartutako gola sartustean. Titularrean, puntu bat eta eskerrak. Herrerak azken jokaldian Kadizen lortutako berdinketa salbatu du penalti polemiko batekin. Diario de Navarrako titular nagusian, 14 eta 18 urte bitarteko 10 adingabe nafarretik bik dirua gastatzen dute ausazko jokoetan. Nafarroan ikastetxetan prebentzio plana gauzatzeko dago. Argazki nagusian, Budimir eta Tximi Abila berdinketaren gola ospatzen ari dira Mirandilla berrian. Gorritxoek Kadizen erreakzionatu dute eta puntu bat eskuratu dute barraren esku hartzari esker. Izenburuan Osasunaren bi aldeak. Eskuineko berrietan batetik tuterako ziu normaltasunera itzuli da 3 egunez itxita egon ondoren. Osasun arloko gerenteak esan du hartutako erabakiak pazienteen onerako direla. Bestetik, urtea amaitzeko geratzen diren egunak une egokia dira finantzak berrikusteko eta kenkariak birpentsatzeko. Goiko berrietan batetik 17 urteko etxerik gabeko batek dio aterpetxean ez dituztela adingabeak onartzen. Bestetik, bigarren eskua Gabonetako oparietan zabalduko da. Eta bukatzeko 11 antikuariok sektorea mantentzen dute Iruñean. Garako argazki nagusian Durangoko azoka. Durangoko azokak aurre ikuspen positiboekin itxi du. Eskuineko berrietan batetik Aritz Intxustarren erreportajea. Iruñeko trastoteka zernai eskura tituluarekin. Bestetik, Fernando Remirezek Semantin Sistemekoak dio delitu informatikoak modu esponentzialean hazten ari direla. Jarraian, Mileik doitze soka iragarri du karguaren zin egitean. Beko titularrean, Israeleko ospitaleak asediatzen ditu bombekin eta frankotiratzailekin. NBren Gazako zentro medikoek bombardaketak, urtankeen suntsipena eta frankotiratzaileen tiroak jasan dituzte. 18.000 palestinar hilda doaz. Ezkerrean amaitzeko, Granada eta Atletiken arteko norgehiagoka gaur hasiko da berriro. Atzo bertan bera utzi zuten, armaietan bihotzbirikak geldituta izen zale bat hartatu ostean. Euskal Herria Irratiko berri nagusian, puntu bat eta gaitzerdi. Osasunak bana berdindu zuen Kadizen aurka, Barta arratsaldean Mirandilla berria futbol zelaian jokaturiko norgehiagokan. Puntu hori patrikaraturik, gorritxoak 14 dira sailkapenean, 16 punturekin eta jaitsiera postuetatik 7 puntura daude. Beste berrian, aterpetxe berria zabaldu izana albiste ona da, baina motz geratzen da eta berandu dator. Bigarren aterpetxe bat zabalik da Iruñean etxegabei arreta eskaintzeko, baina hala ere motz gelditzen da. Kalean segitzen dute zenbait pertsonak egunero. Entitate sozialek salaketa kalean egin dute eta Euskal Herria Irratian Paris 375 fundazioko kide Mikel Urabaienek esan du egoerari irtenbide emateko erantzun integrala behar zaiela eskaini. Bukatzeko Nafarroko Arartekoak lankidetza konpromisoa sinatu du 56 gizarte erakunderekin giza eskubideen alde. Igandean ospatuko den giza eskubideen adierazpen unibertsalaren 75. urteurrena dela eta giza eskubideak oraindik eraikitzen ari den desioa adierazpena sinatu dute. Inor atzean ez uzteko eta pertsona guztiek Nafarroan eskubide guztiak izateko konpromisoa da. Kaixo eta ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Amaiur Unzuetarekin gaude, Kikilisalda lantaldeko kidearekin. Kikilisalda 2019an sortutako lantalde bat izan zen eta aurten abian jarri dute bere kanpaina berria, urtero egiten dutena bezala.
Beraz, Amaiurrek kontatuko digu zer den berez Kikilisalda lantaldea eta zertan datzan kanpaina berri hau. Arratsaldeon, Amaiur eta ongi etorri. Bai, arratsaldeon. Testu inguruan kokatzearren lehen aipatu dudan bezala 2019an, sortutako lantaldea da. Zergatik sortu zen lantalde hau? Bai, zuk aipatu bezala 2019an Nafar Gobernuko Osasun Departamentukoak jarri ziren harremanetan, bai Areso, Leitza, Arano eta Goizuetako mankomunitateko prebentzio sailekoekin eta adierazi zieten, zelan adin txikikoen obesitate tasa Nafarroako obesitate tasatik gora zegoela, ez? Hau da, 0 eta 5 urteko adinekoen artekoa. Orduan, semaforo gorria piztu zen, eta bertan, prebentzio eta gizarte zerbitzuetakoak, pentsatu zuten, guraso elkarte, zein, kontsumo talde, zein hezkuntza sailekoekin biltzea, eta halako, talde motorra edo, sortzea, nolabait, tasa hau jaisteko, eta, hori nola, bai elikadura, jarduera fisikoa, naiz ohitura osasuntsuak bultzatuz. Beraz, lantalde hau sortu zenuten eta izenak kokatzeako orduan edo asmatzerako orduan Kikilisalda. Ez da pixkat deigarria, ez? Hor, ni hori Zerna Garalur sartu zen 2021an talde honetan, eta, nire kidei galdetu didanagatik, hori badirudi hainbat izen atera zirela momentuan ez, baina, Mikel Laboaren kanta aprobetxatuz, Kikilizalda delakoa ateratzen eta, azkenean Kikilizalda irudikatzen dugu halako elze bat bezala, eta bertan, sua piztuz, ez, hainbat osagaizuk aldatzen direla, ez, Zein eskualde hartzen dituzte? Zuk aipatu duzu Zedernagal aurreko eskualdean zentratzen zarela, baina ze herri gehiago edo hartzen ditu? Kasu honetan, Zernagarelur Larraun Leitzaldean lan egiten du, 10 udalentzako, nire kasuan, elikadura bultzatzeko proiektuan, baina kasu honetan Kikilizalda bai Goizueta, Leitza, Areso eta Aranon lan egiten du. Hortxe sortu zen elkartea eta hortik abiatu dira hainbat kanpaina. Eta zeintzuk esango zenituzke direla finkatutako helburuak, urtero finkatzen dituzuenak? Berez, helburu orokorra beti berdina da. Hau da, adin txikikoen obesitate tasa jaiztearena. Gero da, nola egiten duzun hori, ez? Eta egia da ere orokorrean, esan bezala, bai elikadura osasuntsua, jarduera fisikoa eta ohitura osasuntsuak bultzatuz, ez? Hau gauza orokorra da. Orduan bai egia da 2019tik ona hainbat kanpaina egin direla eta kanpaina bakoitzak bere izena eduki duela, ez? Baina esan dezagun aipatutako bi helburu horiek orokorrak dira beti. Beraz, kanpaina bakoitzeko gaia izango litzateke ezberdina, ez? Edo fokoa ezberdina. Bai. Orduan, aipatzearren, ez? Hola pixkat, konturatzeko ere zei bilbidea egon den, 2019an, azukrearen gazi gozoarekin abiatu genuen kanpaina, eta, urte horretan, azaben 11tik 17 azukrerik gabeko astea izendatu zen, eta, bertan, hainbat tailer eta hitzaldi eman ziren bertako nutrizionistek, azukrearen inguru gai horri buruz baitzein zuten, eta implikatu ziren eskoletako ikasleak eta gurasoak ere bai. Gero 2020an, garrantzia eman nahi izan zitzaion gozariari ez, zeren ikusi da 13% edo ez duela gozaltzen. Orduan, kanpaina hau lehen gozaldu, ondoren eguna dastatu delako kanpaina abiatu zen, eta horren barrenean ere erakutsi nahi zen plateraren egitura, ez? Ze elikagaiak behar ditugun otordu bakoitzean jan. Eta gero 2021an zuk aldatu kanpainarekin abiatu genuen eta bertan garrantzia eman genion zuk aldatzeaz, ez? Eta horrekin batera ere jarraitu sentsibilizazio kanpaina horrekin ze jaten dugun, ondi datorren jaten duguna, nola ekoizten den eta zuk aldatzearen garrantziaz, ez?
Eta gero, 2022an, aisialdi osasungarria lelopean, kanpaina honetan, aipatutako 4 udalerrietan diseinatu ziren ibilbide desberdinak, eta, asmoa zen jarduera fisikoa bultzatzea, ez? Gozatuz ere bai, ez? Eta, horrela, Leitzan 3 ibilbide diseinatu ziren, Arano Tareson bat, eta Goizuetan 2. Eta azkenik aurten, aprobetxatuz aurreko urteko kanpaina eta dagoeneko, ibilbide batzuk dagoeneko diseinatuta zeudela, udalerri bakoitzeko aukeratu zen ibilbide bat, adibidez, aipatzearren igual, ez dakit norbaitek ezagutuko den, baina, Leitzan Txaragorri ibilbidea, Goizuetan Antxoka, Areson Otarre, eta Aranon Zuro. Eta orduan, ibilbide bakoitzean, bai elikadura, jarduera fisikoa, eta ingurumena, eta herria ezagutuz delako gaiarekin lotutako 5 galdera edo daude, ez? Orduan, bai elikadura, jarduera fisikoa, eta ingurumenari buruzkoa herri guztietan berdina da, 5 galdera dira, eta, nolabait jolasa da altxorraren bila bezala, ez? Dituzu bidean zehar balizak, QR bat daukatena, eta QR horretan, sartzen bazara, berdez edukiko duzu ingurumenari lotutako galderak, laranjas elikadurari lotutakoak, urdinez jarduera fisikoa, eta gero ondoren, udalerri bakoitzean desberdina izango dena da, herri hori ezagutzeko galderak, ez? Orduan, aurten hori, bai jarduera fisikoa, baina, ezagutza edo sentsibilizazioa lotuta dago ere, beste gaiekin, ez? Elikadura, jarduera fisikoa, eta bar. Eta nola sortu zen ideia, aurtengo kanpainaren ideia? Kokatzea 4 gai horiek, galdera erantzunak, ibilbide bat, koloreak, nola izan da ibilbide hori, prozesu hori? Pixkat hori, 2022an dagoeneko, jarduera fisikoarekin lotuta, ibilbide hauek antolatu zirenez, alako baliabide baliogarri bat eukita, ez? Pentsatu guazen aprobetxatxera duguna, eta horri gehitzea zerbait gehiago, ez? Eta hasiera batean planteatzen zen, aukeratutako ibilbidea pasatzea baserrietatik, ez? Eta gero, igual nekazariren bat edo animatzen badien bazen, hor inguruneari buruz edo elikadurari buruz zerbait azaltzea. Baina, azkenean denok lanean gaude, ez? Beraiek bezala, eta hori, zaila izango zenez, behintzat zati teorikoa edo, nahi izan genuen joku batean bihurtu, eta horrela bai eskolatako ikasleak, baina baita familiak edo zein, etortzen dena gure herrietara bizitan, egin alizateko ibilbide errez bat, denontzako egokitua dagoena, baina aldi barean, ikastea, ez, gure inguruari buruz, gure herriei buruz, eta nola ez, elikadurari buruz ere, ez. Hori aipatu behar nizun, aipatu dituzu ikasleak, beraz, izango litzateke ikaslei zuzendutako kanpaina edo bada publiko zabalago batentzat? Zabala da, eta horregatik ere aurten, 2 hizkuntzetan dago jolasa, euskara eta gaztelania, albertera, eta aurrengo urtera begira, dirua baldin badago, pentsatu dugu itzultzea ere, frantsesa edo ingelesa. Eta zer moduz joan da orain arte kanpaina? Zer nolako galderak aurkituko genituzke? Oraindik ebaluaketa ikusi behar dugu, gainera, ez dudana esan da, bukatzen denean jokua, azkenengo galdera dela ebaluaketa bat, ez? Orduan hori, jasotzen joango gara, aurten jarri da martxan, jarri zen, azaro aldera edo, urri azaroan, orduan, hori aurrera jakingo dugu. Eta zer nolako galderak aurkituko ditugu? Ze mailako galderak ez dakit? Adibidez, aipatzearren, ingurumenari dagokionez, zenbat zuhaitz behar dira pertsona batek bizitzeko behar duen oxigenoa sortzeko, zenbat ur alferrik galdetzen dugun hortzak txorrota irekiarekin garbitzen baditugu, gero elikadurarekin lotuta adibidez, nola dago osatua plater osagarriak, eta baita ere, ze fruta arbol, topatzen ditugun inguruan,
Eta gero, herriei dagokienez, pues adibidez, Aresoren kasuan, ezagutzen alduzu Aresoko errekaren izena, eta, gauza horiek dira herriari lotutakoak, ez? Eta jarduera fisikoan ere, zenbateko jarduera fisikoa behar den egin, eta orduan, dira galdera nahiko orokorrak, baina, behintzat aukera ematen dutenak ere, horri, horretan hausnartzeko pixkat, eta gero, norbaitek nahiko balu, informazio gehiago, beste iturri batzuetan ere, begiratzeko, ez? Nola ikusten duzu jendearen parte hartzea? Nik uste dut ona izango dela, batez ere, esan bezala Kikilizaldak lantalde batek osatzen du, hainbat eragile daude. Orduan, nik pentsatzen dut edozein proiektutan hainbat eragilek parte hartzen baldin badute, bere proiektua bezala ere sentitu dezaketela, ez? Eta orduan, horrek ere erresten du ere, gero zabaltzeko publiko desberdinei, ez? Eta hemen ere, eskualdean badugu Plazaola, dela bertako turismo partzuergoa, eta, beraiei ere gonbitea zabaldu zaie, eta hori da. Esan bezala, bai bertakoentzako lehenengo eta behin, bai helburua adin txikikoen obesitate tasa jaistearena, baina esan duguna, behin baliabide hauek martxan jarrita, edozein publikoantzako dira, beraz, zabalduta eta nahi dutenak Nafarroako beste leku batzutatik etorri ere, ongi etorri. Gero, erantzun horiek zertarako erabilik beharko dituzue? Gero erantzun hauek, batez ere, parte hartzen dutenentzako dira, ez? Azkenean, balizetan lehenengo galdera duzunean, gero bigarren balizan topatuko duzu lehenengo galderaren erantzuna. Orduan, pixkat izango da bakoitzarentzako edo taldeka parte hartzen badute, beraientzako informazioa, ez? Gero aipatu bezala, azkenean ebaluaketa egongo da, eta hori guk jaso egingo dugula, eta, hor ikusiko dugu, ea funtzionatu duen, ea, hurrengo urtera begira edo, hurrengo kanpainan, zer hobetu dezakegun, eta, ikasiko dugu, denon artean. Aurreko kanpainekin alderatuz, zergatik esango zenuke aurtengoa zuretzat pertsonalki dela ezberdina edo berezi? Nik uste dut denak bereziak izan direla, ez? Azkenean denetan, denetan helburu berdina lantzea izan da, ardatza, eta baina honetan, esango nuke, publiko aldetik hori irekitzen dugula, ez? Eta hori da, igual, desberdinena egin duguna, beste kanpainekin alderatuz, ez? Hala ere denak du prozesu bat, ez? Hasten zarenean, ez? Lehenengo gauza da, ostras, ikasi behar dugu, zer jaten dugun, ez? Eta horregatik, eta gero azukrearena ere, hori erlazio zuzena dauka obesitatearekin, ez? Orduan, kanpainak hasten direnean, lehenengo topatzen duzu, esaten dugu bezala, kausa-efektu horrek duena, hori landuko dugu. Eta gero urtetik urtera, zabaldu da lan egiteko era, eta gaiak ere bai, ez? Eta nik uste dut hori dela ere, aurtengoak hori duela, ez? Sartu dugu ingurumen adibidez, eta besteetan ez da sartu, eta nik uste dut hori garrantzitsua dela, ez? Ulertzea ere horrekin lotuta gaudela, ez? Eta osasuna ere horrekin lotuta dagoela. Eta adibidez, ez dut aipatu, baina aurten, gonbidatu ditugu bi pertsona, bai elikadura hitz egitera, baina elikadura beti ere ulertuz hori, ez dela bakarrik jaten duguna eta nola ekoizten den, baizik eta non bizi garen, ez? Gure, ze harreman sozialak ditugun, orduan, osasunara eraman gaitu, ulertzeko, integralagoa dela, ez? Eta esan bezala, ingurumenarekin guztiz lotuta dago, guk azkenean, eraten dugun ura kutsatuta baldin badago, edo arnasten dugun airea kutsatuta baldin badago, ezin gara osasuntsu egon, ez? Eta lurrak ere, ez baldin badaude osasuntsu, hordik ere, ezin dira elikagai osasuntsuak eman. Orduan, igual hor pizkat enroiatu naiz, baina bai esan, hori ere, beste puntu bat dela, ez? Ingurumena sartu. Nola izaten da normalen kanpaina baten prestakuntza?
zenbateko epearekin hasten zarete prestatzen eta holan? Bai, normalean, martxoaldera edo diru laguntza ateratzen da, kanpaina hau abiatzeko, hortaz, urtarrilean hasten gara batzen, eta normalean lehengo hilabeteak, izaten dira, hori, edo 2 astero edo 3 astero biltzen gara, erabakitzeko zer egin, eta horrela behin diru laguntzaren deialdia ateratzen denean, badago proiektua erdi prestatua, ez? Eta gero ja behin erabakitzen denean zer egin, normalean orain arte eman digute diru laguntza, horrek esan nahi du ere, apiletik aurrera ere hasi gaitezkela pixkat planifikatzen, nola egingo den, non egingo den, eta hori. Eta gero, normalean martxan jarri dira, ikasturte hasieran. Hau da, iraila, urria, hortik, ez? Karo, lan egiten dugu eskolekin, eta eskolak, udan, ez daude lanean horri irakasleak, ez? Ez da ikasleak ere, ez? Orduan, hasten gara beti planifikatzen aurreko ikasturteko zuzendariekin eta gero aurrengo ikasturtekoekin jarraitzen dugu, baina, momentuz pertsona berdinak dira eta horrek ere asko laguntzen. Beraz, urtarrian hasten bazarete hurrengo kanpainaren prestakuntzarekin, noiz amaituko da kanpaina hau? Berez emango diogu denbora. Esan bezala honetan jarri dugu martxan urria-azaroan, orduan, nahi baldin baitugu ebaluaketak jaso eta emango dugu denbora, hurrengo urteko ekainera, gainera nik uste dut, hau, behin lan hau eginda, erantzuna jasotzen baitugu aurrerago ere, gero guk ikusiko dugu, ze puntutan datu horiek aztertu, ez? Baina, ongi egongo litzateke behintzat, 8 hilabete edo utzi hor, eta seguramente solapatuko du hurrengo kanpainarekin, baina, eta ez gertatzen. Beraz, horrela borobiltzearren, zergatik parte hartu beharko genuke kanpaina honetan? Iruditzen zaigulako azkenean osasuna denon kontu bat dela, eta ze modu hobea parte hartzea horrelako ibilbide batean, hasteko ezagutzeko gure ingurunea, eta gero gure inguruneak eskaintzen duena, ez? Oso ongi, Maiur, honekin amaituko dugu gaurkoz, mila esker gurekin egoteagatik eta zure denbora eskaintzagatik, eta zorte hon kanpaina honekin eta hurrengo prestakuntzarekin. Bale, mila esker, zuen gonbidara. Eskerrik asko zuei. Gaurko eta biharko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur, hego-mendebaldeko haizearekin giro epela nagusituko da. Hodeitza atzo baino arinagoa izango da eta ondorioz, goi-hodeiak izan arren, giro argia gailenduko da egun osoan. Tarteka, eguzkitsua ere bai. Temperaturan ez da aldaketan dirik izango eta hego-mendebaldeko haizea ederki nabarituko da. Mendi inguruetan batez ere. Ebro ibarrean lainoa sortuko da eta Nafarroako zenbait txokotan eguerdirarte iraun dezake. Astearteak aurrera egitearekin batera, giroa aldatuz joanen da. Goizaldean eta goizeko lehen orduetan egoera antzekoa izanen da. Hego-mendebaldeko haizea zakar samar ibiliko da eta giroa ipela izanen da. Goizak aurrera egitearekin batera, hodeiak ugaritu egingo dira eta eguerdi inguruan haizea mendebaldetik finkatuko da. Hortik aurrera, zerua estali egingo da eta euritara joko du. Hegoaldean, euria ez da arratsalde edo gauera arte iritsiko. Temperatura apur bat jaisten hasiko da. Kaixo eta ongi etorri gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Ainhoa Ruizekin gaude. Te diferentzia emakumeen kooperatibako zuzendari laguntzailearekin, arratsalde on eta ongi etorri. Arratsalde on. Abenduaren 30ean eta urtarrilaren 2an onin eta antzerkiaren misterioa antzezlana aurkeztuko duzue Gaiarre antzokian, ez? Eta honen arira kontatuko diguzu pixkat te diferentziak zer egiten duen, nola sortu zen ta holan, eta antzezlana bera. Beraz, antzezlanarekin abiatu baino lehen, zer egiten dute diferentziak edo zertan aritzen da normalen? Begirate diferentzian, eszenikoetan lan egiten dugun emakumeen kooperatiba bat da.
eta antzerki banaketa, ekoizpena eta kudeaketa. Lan egiten dugu Nafarroan, Euskal Herrian, lan honekin nahi dugu ja Espainiara bat, eta lan asko egiten dugu egia esan. Orain antxe amaitu dugu Gora Fest, Nafarroako Gobernuaren Gora Fest jaialdiaren kudeaketa, bat dela. Eta oso pozik gaude gure lanarekin, egia esan. Duela zenbat sortu zen kooperatiba hau, eta zergatik emakumeena? Bueno, gure antzeslan gehien emakumearen aldekoak dira, berdintasunaren indarkeriaren aurkakoa, eta bat. 2010ean elkartu ginen, lehen bakoitzak zeukan bere antzerki taldea, elkartu ginen kooperatiba honetan, zen genuelako ideia berdinak genituela, eta daukagula, eta ordutik lan pilo bat egin dugu. Eman eta Eta oraingoan honin eta antzerkiaren misterioa Ibon Martinezek idatzitako liburuetan oinarrituta dago. Konta iguzu pixkat atzera bueltatuz iraganera, nola sortu zen harreman hau Ibonekin, nola ezagutu zenuten antzerki hau edo liburu hau, barkatu? Bera, niri Ibon Martinek asko gustatzen zitzaidan duentzako liburuak irakurtuelak. Eta udan, duela urteko udan edo, liburutegi biltari bat eskaini genuen Nafarroan zehar, eta ikusi genuen bere aurrentzako edo gazteentzako liburu bildumak oso arrakastatsuak zirela aurrean. Eta, Maite Erredinek, nire kideak, esan zidan, idatzi Messenger, eta ni baizea idatziko diot, oso idazle ospetsua da, oraingo liburuarekin bestseller izaten momentu hartan, esan diot, niri irakurriko dit, irakurri zidan, telefonoa bidali zidan, bidea bat, itzordu bat eduki genuen Donostin berarekin, oso zabala izan zen gurekin, oso jatorra, ilustrazio asko eman zion honin pertsonan bilatzea, ez? Eta baiezkoa eman zigun, berehala. Eta hortik Gaiarrerekin hitz egin genuen, Gregorekin, Gaiarre Antzokiko zuzendariarekin, bere lankidetza gabe ezingo genukelako egin. Eta beste hainbat diru laguntzaile gehiago ere bilatu genituen. Eta orain arte, horri garela Urnietara, azkeneko txampen entxegoak egitera. Nola izan da liburu baten oinarritutako obra bat sortzea? Nola izan da prozesu hori? Begira, Ibon Martinez oso ondo egina dauka, oso ondo deskribitzen ditu, ez? Eta bakoitzak personalitatea, eta honi oso ausartaren neska bat da, abentura pilo ditu, guri gustatzen zaigun, protagonista emakume bat izatea, eta gero bere kuadrillarekin oso harreman polita daukatela, ez elkarritasun txiki bat daukat mutiko bat dago, eta inoiz ez dute atxean uzten, oso ausarta da bera ere bai, dena egiteko gai da, bere lagunen laguntzarekin, noski, baino hori, daukaten harremana ja dauzka guk normalean eskaini nahi ditugun printzipioak, ez? Orduan, guretzat bikaina izan da. Gero dauzka bigarrengo pertsonai oso divertigarriak ere liburuetan orduan berreskuratu ditugu ere bai. Dauzkan 11 liburuetatik bati burrio bat egin du Maitek, berri idatzi duenak, eta zuzenduko duena ikuskizuna Maite Erredinek, eta emanaldi polita atera da. Zegai jorratzen ditu, zegai nagusi bereziki obrak? Begira, honin eta bere kuadriak normalean desobeditzeagatik arazoetan sartzen dira. Eta oraingo honetan, haien txangoa Gaiarre Antzokira da, beraiek ez dakite, baino Jaionek bere irakasleak Gaiarre Antzokira eraman diete, eta esan die hemendik ez mugitu, eta egiten duten lehenengo gauza da, mugitu. Orduan, galdu egiten dira Antzokiatik, antzerkiaren pertsonaiak ezagutzen dituzte, antzerkiaren areto ezberdinak, eta dena noski berdintasunerako eta dibertsitaterako historia jarrituta. Zergatik erabaki zenuten Ibon Martinezen obra hau hartzea eta ez beste bat? Obra dago bere liburuetan oinarrituta. Liburu hau esan nahi nun bai. Baina antzeslan berri bat da, aurrek ez dute irakurri ikuskizun hau, historio berri bat da,
baina bai bere pertsonaiak erabiltzen ditugula. Eta 5 pertsonai ez egonen dira. 5 aktore, daukagu, Espartarrak eta Gipuzkoarrak, Kimetxe Txabe, denak izango ditut, Celia Fañan, Kimetxe Txabe, Iban Algea eta Irati Muñoz. Oso gazteak, 22-25 urte inguruko aktoreak dira, energia askore. Oso asko ikasi dute, ez? Igual lana ez dute denbora egiteko izan, baina oso prestatuta daude eta oso onak dira. Nola izan da haiekin lanean ibiltzea? Zoragarria izan da. Gu normalean ja entsaioetara iristen gara eta ez badugu mina bizkarrean, daukagu gerrian, buruko mina. Edo mila gauza pentsatuta. Eta beraiek iristen dira, nahi dute lan egin, nahi dute jolastu, oso divertigarriak dira, oso kuadrilla polita egin dute, beraien arteko harremana barruan eta jokoan izugarri hon. Eta zoragarria izan da. Haien artean elkar ezagutzen ziren edo lehenengo aldia izan da kontaktuan jarri direla? Guk castinga egin genuen, goitzatoki desberdin batetik etorri ziren, gero bai ja ikusi dute, ikasi nuen eskola hortan, baina beste urte batean, edo gero bai kontzientziak zituztela, baina eraien artean ez ziren ezagutzen. Eta abenduaren 30 eginen duzue gaztereraz, ez? Eta urtarrilaren 2 euskaraz, zergatik erabaki duzute bi hizkuntzatan egitea, edo normalean egiten duzute beti bi hizkuntzatan? Dugu bi hizkuntzetan, bai, eta Gaiarrantxokiak euskararekin oso konprometituta dago ere bai Nafarroan, eta gure proposamena hasieratik hori izan zen, eta normalean askotan egiten dugu hori, gero Atarrabian egongo gara ere bai, gauza bera eginez, Lodosan, hainbat tokietan, bi emanaldi egiten dira publiko osoari iristeko, publiko guztiari. Hori galdetu behar nizun, Gaiarren antzesteaz aparte, ze beste herritan edo lekutan egonen zarete? Momentu, Sitxitak, badaukagu Getxo, Berriz, esan duan bazera Atarrabia, Berrioplano, gure webgunean joango gara jartzen zen, urtarrian hartiko garaia guztiak irten, ber kontratatutak horiek daude. Webgunean ikusizten asko dira, eta nik buruz ez dakiz. Zenbat egon zarete obra prestatzen? Otsailetik ia urte bete daramagu honekin bueltan, baitzen bilerak eta hasieran beste lan bat da, ez gero entxeguak datoz, lehenengo aktoreak bilatu, entxeguak, testua prestatu, ikasi, orain hemen Urnietan egingo duguna da argiztapen diseinua itxi, prestatu, eta eszenografiarekin amaitu ere bai, egin genuen aurreko abenduaren batean egin genuen Fonteiasen publikoarekin proba bat, ikastolarekin, argia ikastolarekin, hori ikusteko ze musika funtzionatzen duen, zein ez, eszena bai, ze pertsonaia ez, eta horrela orain, ja itxi behar dugu ja abenduan 30ean dena preste dukit. Zergatik esango zenuke obra hau izango dela berezi? Begira, nahi genuen 10-12 inguruko haurrak, normalean ja aurrek ez dut antzerkira joan, handiegiak sentitzen direlako ikuskizun familiar bat ikusteko, baina onin hau dauka, ez? Oninek asko gustatzen dago publiko gazte horren artean, eta orduan espero dugu publiko hau berreskuratu, animatu, Gaiarre bete iaia, oso sarrera guzti falta dira, beraz, nik uste dut lortu dugula, bilatzen genuen hau, eta hori, nahi dugu familia osoa elkarrekin antzerkira joatea, ez? 4 urtetatik, 30 urte arteko publiko guztia gozatzeko. Prozesu honetatik zer esango zenuke izan dela gauzarik zailena? Zailena. Ez zen erreza izan castinga itxi, oso aktore onak lako, eta hasiera batean 4 nahi genituen besterik ez, gero presio aldetik eta gotiago zelako guretzat, baina, agertu zen 5. aktore hau eta esan genuen ezin dugu kalean utzi, behar dugu, oso da, beraz, elekoa iztea ez zen erreza izan.
Eta, bueno, gero kontratazioak eta beti bezala irabazi behar dituzu, ez? Ez dira erortzen zuaitz batetik eta hemen daude, baizik eta deiak eta, bueno, baina lan hori hemendik aurrera izango da. Beraz, oraintxe dator zaiena, nik uste. Baina ere divertigarriena, ez? Hori, orain beraiek ja gozatuko dute, eszenatokiak kanpotik beldurrak eta denak pasatzen ditugu, urduritasunak daukagu, beraiek zapaltzen dute agertokia eta ja transformatu ja ez dute zer sentitzen. Gu kanpotik sufritzen dugu pizkatxo bat gehiago, baina orain dator politena eta lan gehiago gehien ematen duena ere bai. Zer da obra honek irakatsi izun gauzarik onena? Nik uste dut aniztasuna oso garrantzitsua dela, lankidetza eta hori, pertsona eskuzabaletaz inguratzea oso garrantzitsua dela. Eta bukatzeko, zergatik joan beharko ginateke, hemendik ikusleren bat baldin badago eta badauka interesa, zergatik joan beharko ginateke obra hau ikustera? Zer irakatsiko digu guri, pertsona bezala? Lehenik eta behin bikain pasako dugu. Normalean antzokian ikusten ez diren txokoak, edo zokoak ematen dituela. Eta, bueno, haur bat bezala disfrutatzeko aukera ematen duelako. Oso ongi Bainoa, zorionak zuen egiten duzuen lanagatik, espero ezagun arrakasta handia izatea, eta mila esker gurekin elkarrizketa hau egiteagatik. Zuei aukera emateagatik. Esker. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta beti bezala bihar elkarrizketa berriekin eta eduki berriekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.